Pantailaren bestaldean Jon daukagu, Trakamatraka ikuskizuneko kidea. Kaixo, Jon, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, prest datorren, datorren asteburuko ikuskizunerako? Bai, noski. Ez dakit, ikuskizuna zure kabuz denez, ez dakit entzegurik egiten duzun, prestaketa lan batzuk dituzun, edo ja da, kaio hartu diozun, edo ja martza hartu duzun ikuskizun batetik bestera, eta orduan zuzenean zoazen ikuskizun batetik bestera. Bueno, ikuskizuna prestatu baino lehen beti egiten ditugu ensaio, pillo, ondo atera dadin, ezta? Gero, berez ez dugu ensaiatu egiten, ikuskizunak emoten ditugu, ezta? Ze, ikuskizun bakoitza egia zan, badira hainbat ensaio moduan, ezta? Ze hori ikusi egiten duzu ja jendearen, nolako harrera, eta, feedback hori, orduan, beste gauza batzu landu egiten dira. Ala ere, naiz eta ez ensaiatu justo ikuskizun berdina, bai ensaiatu egiten ditugu musika tresnak, eta hola, orduan, no paramos. Vale. Berez, agian ikuskizuna ezagutu egiten ez duena entzat, hemen alboan ere jarriko ditugu ikuskizunaren irudi batzuk ideia bat egiteko, baina nola laburtuko zenuke? Ze badauka bi alde, nolabait alde esan dezaku, ez dakit pedagogiko bat edo, instrumentuen sorkuntza prozesuarena, eta gero beste bat musikala. Bai, berez, Traka-Matrakaren hauze da gure lehenengo ikuskizuna, Matraka Manontropo, eta, bertan egon garen ikuskizuna hori izango da, ezta? Matraka Manontropo, zaiatu egiten da hurbiltzen musika modu barregarrian, pedagogikoan, baina barregarrian, musika zer divertigarria da, eta aldi berean, zaiatu egiten gara erakusten, gu ditugun musika tresna horiek, ezta? Badiela, jendea bota egiten dituen gauzekin, guk hartu egiten ditugu, bizitza berri bat emoten diegu, musika tresnak sortzeko, ezta? Orduan bai, badauka bere alde pedagogikoa, bere alde musikala, bere alde pixkat antzerki aldea, bere musikaldea pixka bat, eta guztiko telorretan, etera egiten da gure ikuskizuna. Eta, funtzean bada, esan duzun bezala bizikletatoko materialekin instrumentuak sortzea, ez dakit nola sortzen dituzun edo nola buruatzen zaizkizuen instrumentu horiek sortzea. Ez dakit badauden referentzia batzuk erekita eta horien gainean, oinarriak aldatzen joan daitezken eta den esperimentazio prozesu bat. Nolakoa da instrumentu bat sortzearen prozesua? Landu egiten dugu asko Traka-Matrakan sormena, ezta? Eta sormena nagusiak egiten garenean galdu egiten dugu, edo galdu baino eskutatu egiten zaigu, ezta? Gure kasuan, adibidez, musika tresna bat egiten dugu, ezta? Asanaorio batekin. Da, pertsona normal bati galdetzen badiogu, edo gazte, edo heldu bati galdetzen badiogu, zertarako izan daiteke musika tresna bat, zertarako izan daiteke asanaorio bat, esango digu jateko bakarrik, ezta? Baina ume txiki bat ekarri egiten baldin badugu, esango digu gauza pilotarako, ezta? Esango dela, izan daiteke boligrafo bat, izan daiteke musika tresna bat, izan daiteke baloi bat, koete bat. Orduan saiatu egiten gara, ume horrek duen sormena edo jolasteko ahalmen hori berreskuratu eta gure musika tresna edo gauzetara egokitu, ezta? Badugu gure asanaorioa, zelan sortu aldugu, zelan jolastu aldugu musika bat sortzeko, ezta? Agian zuloak egiten, edo agian frogatu aldugu perkusio tresna moduan, edo agian frogatuko dugu basoka jartzen, ezta? Eta jolastu egiten dugu gauzekin, eta azkenan, emaitza ona ditugu leku batzuetan, eta beste batzuetan, edo askotan, emaitzak ez dira horren onak, ezta? Baina horretan datza pixka bat sortzaren koska, ezta? Eta ordu asko, zara. Orduan, nola, ensaio error, ez?
bai. Aldatza prozesua. Eta... Bai, asko. Orduan, aipatu duzu, ez? Nagusitzen egoazen heinean, ez? Irudimena lausotzen edo galtzen joaten dela. Aurre bideratutako ikuskizuna dela esango zenuke edo ere helduek gozatzeko moduan. Eta zentzu horretan, gozatzeko modua ezberdina izaten da, helduek gauza batzuk, nolako izaten da kontu hori? Bada kontu interesgarri bat, berez, ez dago solik aurre bideratuta, baina nolako izaten da, ze ezberdintasun dago aurrek jasotzen duten pertzepzioen eta helduek jasotzen dutenaren artean. Aurrek hobeto sartu egiten dira gure munduan. Lehen komentatu dudan historia horregatik, ezta? Helduak ikusi egiten dute eskailera bat, eta esaten dute, bueno, eskailera bat. Eta tipo horrek jotzen ari da musika eskailera batekin, ezta? Orduan harrituta geratu egiten dira, ezta? Baina umeak ikusi egiten dute eta berehala barneratu egiten dira gure munduan. Edozein gauza musika izan daiteke edo edozein gauzarekin musika egin daiteke, ezta? Gu beti planteatu egiten dugu gure ikuskizuna ez aurrentzat, jendea guztiarentzako. Eta egia zen hobekien funtzionatu egiten duenean bada helduak edo gurasoak umeekin doazenean. Olako feedback polita agertu egiten da, ezta? Umeak baldin badaude bakarrik, bueno, ondo dago, funtzionatu egiten dugu historia, baina gurasoekin daudenean, eta, bueno, geure ere saiatu egiten gara, gozoak ere barneratzen gure musikarekin, bere garaiko musikekin, bueno, ere barneratzen gure ikuskizunean, eta, bueno, pixka bat interakzioa egoten ere, bueno, ez aurrekin baizkarri, baizkitakoa gurasoekin, ezta? Orduan esan daiteke familia guztirentzako ikuskizuna dela. Familiaz baldin baduzu ere. Ezberdintasuna dago, badara mazu, norabait, denbora dara mazu ikuskizuna eskaintzen, aldatzen joan dela esan daiteke, ez? Segurazki instrumentu berriak topatu gala, edo beti mantendu egiten da struktura berdina. Aldatu egin da, zaziera baten nahiko struktura edo antzerki mundua zetenekin askorik izan dezakegu, eta bazan hippie bat bere maletekin eta musika tresnekin, ezta? Orain teknikariarekin goaz, badugu eszenografia bat, asko ikasi egin dugu eta pixka bateko okitu egin dugu, ezta? Orain gutxigo berea, Matrakan Amonon Tropo badarama 3 urte formatu berean dela, ezta? Baina alarik, naiz eta musika tresnak berdinak izan, behin ere sorpresaren bat ateratzen dugu. Baina naiz eta ikuskizun berdina izan, beti daude feedback desberdinak, ezta? Orduan kare, horrek nora eramango zaitu, beti dago irekia, ezta? Baina gure ikuskizuna gutxi gora bera berdina izanen da. Ondo, horrekin geratu egiten gara orduan, asteburuan ikusiko dugu elkar, Jon, ikuskizunean, eskerrik asko balderi jatzutagatik eta asteburura arte.